www.radiogoccia.info。Egoera honetan, pandemiaren bukaeran, eta baita ere, azkenengo urteetan, eman diren normaltasun politikoaren inguruan, eman diren aurrerapausoak kontutan izan da, guk uste dugu ezinbestekoa dela, bai salbuespeneko neurriekin bukatzea, eta baita ere, etxeratzeko prozesu horiek aurrera bezain pronto azkartzea. Hemen gauden sindikatuok, bi aldarrikapen horiekin bat egiten dugu, horregatik, azkenengo asteak egin izan duguna izan da lantokiz lantoki, atxikimendua jasotzen eta aldarrikapen hauekin bat eginez. Hor atxikimenduak etorri dira hainbat eta hainbat komiteetatik, bai gainera guk uste dugu garrantzia daukala Nafarroako toki ezberdinetatik etorri direla, eta luzatzen dugu deialdia Nafarroako gizarteari, ustelaren hiruan, ibilian, etxerako bidean, egingo den mobilizazioarekin bat eginez. Ciao.